lau, ese bost, zazpigarena. Bost, lau, iru. Jo, hainbeste itxula bigokin, honek herriko taberna atematezo. Zer, ez duzu harrapatu edo, etxate inoiz, herriko tabernatean egon. Esan dezu ezer esan behar. Ez. Ez dugu, arriskatu, nahi. Ondo. Bistu, negarri haukat. Adira egokiak, egarri naiz edo egarriak nago, dira. Juan Mari, euro bat. Ez da entero. Konturatu da euskarazko adira egokia. Juan Mari, beste euro bat. Kauen. Shhh! Beste euro bat, Juan Mari. Ez zindira hitz itxusiak esan. Ez hitzen ari gara. Bueno, laguneko, lau euro, xautu. Ditu. Eh? Ongi, za? Iru dira dagoeneko xautu dituzun euroak. Matematika nobetu nahi baduzu, bota euro bat. Hosti! Ara, hostira ba, hostira eza hitz itxusia. Putreak ematezu jarrita! Noiz hankar sartuko zain! Horrela peleak egiten du, ez putreak. Beste euro bat? Ordein duet, eh? Ordein duet, eta gustora, gaina gustora, oso, oso! Hemen horreta imamor de ejemploa. Eta hain gule horan, oso gustora, oso! Hostia! La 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 la! Bi nota desafinatu dituzu. Bemola eta sostenidoa. Beste bi euro, Juan Mari. Ara. Ara. Tozi. Tozi. Takagi. Metauen amazonia karbolak, sostenidoaren bemolak, eta euskaltzen jaren arauak. Gamendik aurrera, debekatuta doi txurapikoak, ¡Jatensa, neta! ¡Dios!